Iztakit, potxokina, aspaldian enaiz hemen izan, baina ez dut uste lehenain lehorra zenik. Eta ez ditugu oraindik Urmael belarrak aurkitu. Urmael belarrak? Potxoki guztiek dakite, ezin duzula Urmael belarrik aurkitu, ez badago Urmaelik. Urmael belarrak Urmael ondoan aurkitzen dira. Alferrik etorri garela onaino uste dut, potxokitxoak. Leku honek euri zaparrada bat behar du. Zure naia bete da, potxokina, bila dezaguna aterpean. Brai eginda nago! Zatozte ona, lehor dago, primeran jakintzu. Badakizu nitazkira zaitezkeela, potxokiaita. Nik beti dakit nola mantendu burua lehor. Potxokiaita, ura handitzen ari da! Ni bada, izpadara bizkor potxokitzen blai eginda geratuko gara. Bizkor, beste nobaitera joan behar dugu. Hau oso bidetxi hor luzea da, azpixuri. Baldakizu noragoa zen. Noski baietz. Orain nondik, ezkerrera laskubira. Tira, zuk zer diozu, Bixar? Bixarre galduri gaudela uste du, baita nik ere. Begira, Johan, gaztelu bat! Hau zortea. Zortea? Esan dizut ez gaundela galdurik. Harritzekoa, ez zerbitzaririk, ez aindaririk, ez jenderik. Ez ogirik, ez lukainkarik eta ez dafaririk ere. Tira, azpixuri, ziur naiz norbait bizi dela gazteluan. Ez dago inolako zalantzarik, Johan, gaztelua urtsik dago, guzti zera bat, utxik! Johan, zer izan da utxori? Holtz bat besterik ez. Bai, ontz bat horixe. Johan, zer izan da hori? Haizeak ate bat itxi du. Lo hartzazu, azpixuri. Bai, lo hartuko dut. Johan, zer da hori? Ez dakit. Hori esango zenuen beldur nintzen. Baina jakingo dugu. Hori ere esango zenuen beldur nintzen. Begira itzaloiek. Ausarta izan, azpixuri. Potxokiak, hau ustekabe atsegina. Johan, azpixuri. Zuek ere blai eginak zaudete. Bai, aterpe bila etorri gara, ona itzela inorregongo pentsatuz. Hala da, potxoki aita. Zuek, Johan eta ni ezik. Eta kanpai jole hori. Kanpai jole hori ezik. Johan! Baliteke norbait egotea gaztelu honetan, lagunok. Ez beldurtu, lasai egon gaitezen. Berotu zaitezte gure suan, potxokiak. Azpixuri eta biok, kanpandorrera joango gara. Zergatik azpixuri eta biok beti. Ezen alduzu nigabe zer egin? Orain ikusiko dugu norden kanpai jole misteriotsu hori. Ongi, etor zaitez ona! Kanpaia bakarrik ari da jotzen. 12 aldiz jo du. Sorginen ordua. Ze iruditzen zaizu, azpixuri? Kanpoan lo egin behar genukeela. Hor zaudete. Mamu bat! Balkaidazue, ikaratu egin altzaituzte. Mesedez ez alde egin, ez dizuet minik egin nahi. Johan, ezin dugu mamu baten gandik ihes egin! Entzuidazue, mesedez, mamu atsegina naiz. Johan, azpixuri. Bizkor, potxokiak, mamu bat dator gure atzetik! Mamu esan aldu. Zer zarete! Mamu bat! Eta
eta gure beldur da! Hei, itxaro, zatoz! Jakintzu, zertan zabiltza? Mamu bat ikaratzen! Jakintzu, zaude geldik. Jakintzu, ondo altzaude! Potxoki, petxoki, potxoki! Oine, begira zer egin dudan. Ez dirudizu gaizta! Horretaz ziur izan, zuek ikaratu nauzue. Ikaratu zaitugula, ze uste duzu egin diguzula guri, Aizu, nor zaitugu zu? Boforteko Aldeber jaunaren mamua naiz. Gaztelu eder honetan agintzen nuen. Ederra, lekua, txantxetan altzabiltza. Egia da, benetan, nahi baduzue historioa kontatuko dizuet. Historiak gustatzen zaizki! Batez ere mamu istorioak! Eta nire zoritxarreko lagunok, Sara sorginaren etxai bihurtu nintzen. Izan nuen bere berri, oso sorgin maltzurra zen. Oso maltzurra, ukendu bat egin zuen eta ona ura ekartzen zuten zazpi iturriak lehortu zituen. Ez dago urik, horregatik dago dena hain lehorra. Bai, eta nire menpeko guztiek aldegin arte jarraitu zuen. Nire arbasoek ukendua aurpegiratu zidaten, eta zazpi iturriek berriro isuri arte gazteluan azaldu beharko nuela erabaki zuten. Zein tristea, ezin alduzu ezer egin! Tamalez ez. Lurralde haurik gabe dagoen bitartean, horrela azaltzera kondenaturik nago. Ez. Horrelakoetan Johanek laguntza eskaintzen du. Potxoki aita, baldago Alberti laguntzeko modurik. Sara sorginak bakarrik berrekar dezake ura iturrietara eta duela 1 urte hiltzen. Agian bere magia beste norbaiti irakatsi zion. Bai, baliteke. Gertu biziden intxisu bat ezagutzen dut. Galdetuko diogu. Intxisuaren txabola dela dirudi. Johan eta jende apo bihurtzen duen oietako intxisu maltzurra bada. Goazen, azpixuri. Ez zinez irakurtzen duzun guztia. Intxisu guztiak ez dira gaiztoak. Hala da, ez digu kalterik egingo. Ikusiko duzu. Zer nahi duzue? Potxokitu zuen bizitzak. Korri, Johan, korri! Honek apo bihurtuko gaitu! Johan! Non dago? Ziur naiz intxisu gaizto horrek apo bihurtu. Oh, ez! Johan apo bihurtu du! Johan gizajoa! Johan gizajoa! Hitz egidazu! Aurkituko dugu sendagairen bat! Azpixuri, zertan zabiltza? Johan, zuzara! Izaki arraro ere zure laguna alda. Burutik jota dago. Intxisuak dionaren arabera, Sarak bere magia Rakel sorginari irakatsi zion. Baina ez daki non aurki dezakegun. Tira, kitxo, guazen etxera! Nik ezagutzen dut, badakit non bizi den. Eta mesede bat zor dit. Rakel, potxoki aita naiz. Baldago inor. Kaixo! Barruan itxaron behar genukela, potxokitzen dut. Potxoki aitak beti baitio, potxoki zintzo guztiek itxaroten du. Barruan itxarongo dugu. Gogoratu, hau sorgin baten etxea da. Itzazu ezerrutu. Ura! Honek nire kopeta freskatuko du. Baina ze gertatzen zaio. Ez dakit. Zuen urarekin busti dorpegia. Ur barrera gilea. Potxoki aita! Nor da inozo hau? Inozoa? Zuzen dago inozoen errege naiz? Rakel, nire laguna da espixuri. Eta istripuz zure ur barrera gilea potxokitu. Istripuz? Oliotan kiskal zaitzaket horregatik. Kiskalia? Oliotan kiskalia hau barregarria? Kiskalia? Isildu zaitez. Horta, zura ekarri nahi duzue berriz ere, zazpi iturrietara. Bai, ala da. Orduan, garai batean Sara sorginarena izan zen zotz magiko hau beharko duzue. Oh, mila esker. Atzera ekarri gero? Neu arduratuko naiz horretaz, Rakel. Zergatik uste duzu badabilela? Rakel ekiliguke ziririk sartuko, azpixuri. Badabil! Nik esaten nuena! Aurrera, Johan!
Harrigarria, harrigarria, uraren gainean gaude. Aupa! Sei iturri falta zaizkigu. Hei, utzi da zu niri! Aupa! Zein divertigarria! Iturria zuez baten azpian dagoenean ezik. Egia da, zazpiturriak, mil esker. Zuen laguntxo urdinak ere hemen egotea gustatuko litzaidake eskerrak emateko. Makilatxo magikoa itzuli behar zioten Rakel sorginari. Eta orain zure arbasoen gana itzul zaitezke. Ez, oraindik ez. Aske izango naiz gaztelu honetako benetako oinordeko bakarra itzultzen denean. Eta nire arbasoek diotenez, datozen biegunetan erreklamatu behar du, bestela nireak egin du. Senide ugari edukiko duzu. Nola lagun diezagukezu oinordekoa aurkitzen. Zatozte, nik erakutsiko dizuet. Ahaztu egiten zaitateak erabiltzen dituzuela. Hau da Bofordarren zigilua, zeina gurasoen gandik semengana pasa izan den belaunaldi. Nire benetako oinordekoak zigilu hau eduki behar du. Ederki, bihar goizean ekingo diogu bilaketari. Gogoan izan, 2 egun bakarrik dituzue. Zenbat eta azkarrago aurkitu gero eta lasterrago izango naiz aske. Esnatu nekazariak! Zezabiltzaten nire gaztelua! Zure gaztelua, ez da zurea jaunagu. Utxik zegoela uste genuen, jauna. Orain ez, ni Guide Beaufort naiz gazteluko jauna! Ba, etzazu zorakeriarik esan. Ni Luis de Beaufort lurralde honetako benetako oinordekoa naiz. Ez, nik Basil de Beaufortek jabego hau erreklamatzen dut. Nirea da alproja! Nau inork alproja deituko nire gazteluan. Nire gaztelua! Ez, nirea da! Jaunak, ez dut hemen burrukarik nahi. No zarazu! Ni Charles de Beaufort naiz, ongi etorria nire etxera. Zure etxera? Zenbat Beaufortar ote dago. Zain da jakitea, bata bestearen atzetik datu. Ia! Jende gehiegi dago nire gustorako. Mutiko, barkaidazu. Beste Beaufortar bat zara. Berandu zatoz, besteak zugabe hasi dira burrukan. Ez, nien naiz Beaufortar bat. Jean de Beaufort ordezkatzen dut. Bera da benetako oinordekoa. Eta norrez? Baina nire jaunak familiako zigilua du. Familiako zigilua? Hori alaba da, zure jauna da benetako oinordeko bakarra. Mutikoa zuzen dago zigilua frogatuko dio erregeari Jean de Beaufort dela benetako oinordekoa. Orduan hobedugu alde egitea ez badugu behintzat. Ez badugu zer. Bat egiten eta Jan de Beaufort horri zigilua kentzen. Ez duzue horrelako azpilokurik egingo. Eta nor geldiaraziko gaitu? Nik, Johanek, eta nire lagunak azpixurik. Beaufortarrei aurre egiten, Espetxera joango zarete biok. Potxoki aita, gauzak zehar aldatu dira hemen. Zer ari dira potxokitzen gizaki hauek? Eta non daude Johan eta azpixuri? Iztekit, baina aurkitu egin behar ditugu. Kontu zoren. Atera egin behar dugu hemendik. Aizu, Johan, kate hauek oso zaharrak dira, agian puska ditzakegu. Ezinezkoa dela esango nuke. Orain, idatzi premiazkoa dela eta zure izenarekin sinatu. Ez, inoiz ez. Nola idazten da premiazko? Jartazu orduan oso garrantzitsua dela. Eta azpimarratu oso! Oso ongi. Orain Jean de Beauforti bidali besterik ez dugu egin behar. Neronek eramango diot eta ondoren nirekin ekarriko dut. Baina ziurta zaite, zigilua daukala. Bai, hori behar dugu ni... gu oinordekoak garela frogatzeko. Mamu bat! Johan, entzun alduzu hori? Alde bertitzuliko zen. Tira, etzazu beldurrik izan. Ni zure ere aitona naiz. Aldebert! Agian lagun diezaguke. Aldebert! Aldeber! Aldeber, lagundu! Espetxean gaude! Johan eta azpixuri dira.
Eskilara hauek oso maldatsuak dira eta... Ezinezkoa da, azpixuri, ezin digu entzun. Isil zaitezte, bestela zuen ahoak atearaziko ditut. Tira, norbaitek entzun digu behintzat. Potxoki aita! Ikaragarria da. Gizaki batzuk azpiloku bat prestatu diote gazteluko benetako oinarlekoari. Eta zigilua eskuratzen badute orduan... Hemendik potxokitu behar duzue. Aldebert! Lagun aldiezaguk ezu kateak askatzen. Tamalez ez, nire eskuek solidoak zeharkatzen dituzte, ezin ditut ateak ere ireki. Giltzak aurkitzen lagunduko baizen nigu egingo genuke guk. Giltzak zituena ikaratu dut duela unetxo bat. Istripuz noski. Zerbait bururatu zait. Ametxetan ari zinen, behin eta berriz esan dizut, ez dagoela mamurik. Baina ni bai! Urteak daramatzat zuen zain bufordarrak! Mamua joan dela uste altuzun. Hala espero dut, behintzat. Kaixo! Ez dut urteetan hain ondo pasa! Ea orain hemendik sartzen den. Mamu txikiak! Ia! Alde mendik! Emezkigutu giltzaketan joan gara. Toriatu zoazte! Lan bikaina, potxokiak. Ez eskertu guri, berari. Ez horregatik. Orain segi bofortarrak ikaratzen, gu gaztelutik atera arte. Egun sentia, joan egin behar du. Orain ezin gaituzu utzi. Bihar nire azken aukera izango da benetako oinordekoa aurkitzeko. Huts egiten badut betirako azaldu beharko dut horma hauetan. Betirako. Besterik ez dugu mamu horri laguntzeko. Hobe dugu potxokitzea. Nire gizona prest daude. Orduan abia zaitezte. Mamuiek ez pasaituzte harrapatzen. Basin zuzen zegoen gehiago daude. Zer daukagu hemen? Harrapatuko zaitu! Azpixuri! Kili. Zu? Txantxetan ari nintzen. Arrapa itzazue, ez dago mamurik, azpi joku batzen! Zure burutapenek ez dute luzaro irauten, azpixuri. Jarrai ditzagu, nortxe daude! Inguratu ditugu! Johan, egizu zerbait! Pentsatzen ari naiz, badakit! Jauzi egingo dugu! Beste zerbait pentsatu! Ez dugu beste iesbiderik! Ea, potxokiak! Kaka, iesi doaz! Korri, azpixuri! Arrapa ditzagun bizko! Johanek dion bezala, korri! Hemen nonbait egon behar dute. Banatu eta aurkitza zuek. Zaldi bat behar dugu. Zuk lagun diezagukezu, azpixuri. Ederki! Nik? Azpixuri! Lan bikaina, azpixuri. Azpixuri, primeran egin duzu. Noski, ez da zer izan. Kaka, ez dago bi hoien arrastorik, eta non da Bofor? Hemenago. Zuek ez, bera. Zer gertatu zaizu? Eta non da zure zaldia? Tira, berri onak eta txarrak ditut. Berri ona presoak aurkitu ditudala da. Tira, non daude? Hori da berri txarra. Igesen aldute ba. Nahikoa, Jan de Beaufort aurkitu behar du Johanek eta Azpixuri baino lehen bestela gureak egin du. Bai, noski. Zoaz eta aurki ezazu Jan de Beaufort. Zaldi giza joain nekatuta dago, potxoki aita. Bai, potxokina, eta oraindik bide luzea dago Jan de Beauforten herriraino. Eta nigoseak nago. Tira, azpixuri, oinez jarraituko dugu. Jan de Beauforten gana iritsi behar dugu, bere lehen gusuak baino lehen. Baina nigose naiz. Zerbait usaintzen ari naiz. Lukainka! Azpixuri, itzuli ona! Ez dut ulertzen zergatik nahi zuen nire zerbitzariak bakarrik etortzea zigiluarekin. Jan lehen guzu maitea. Traidoreak datoz onantz, gurekin salbu egongo zara. Aizu, alproja! traidore bat, harrapatu. Johan! Ez utzi ez egiten! Baina nortzu dira? Johan eta Azpixuri, aipatu dizkizudan traidoreak zigiluak endu nahi dizute. Gezurra da! Bera da traidorea! Azpixurik egia dio, Jan. Gorroto ditu traidorea. Atzera! Honek konbentzituko zaitu, zure lagunak garela.
Bofordarren zigilua da. Nola lortu duzu? Azalduko dizut. Mamu historiak atsegin badituzu. Ondo aterako dela uste alduzu, Johan. Beharko, Jan. Bestela zure eren aitonaren mamuak ez du inoiz atsebenik hartuko. Non da Beaufort? Hemen nago! Zuek ez, Louis! Ia gauerdia da. Honez, gero hemen egon behar luke. Handator! Ziur altzaude Louis dela. Ez du beste inork horrelako itxurarik. Jaitsi zubia! Zure plana ondo dabil, Johan. Beti bezala, jakina. Etxaian hasteko ordua da. Koazen, tira aspixuri! Barruan gaude. Bizkor, kanpandorrera! Kanpandorrera! Mil esker, Johan! Johan! Arrapatu! Johan! Ez dago ez ustea bezalakorik. Arrapa itzazue! Bota dezagun! Orain zer! Bilatu atzeko atea. Itxirik dago, kanpotik. Kendu erakutsiko dizuet nola irekitzen den ate bat! Azpixuri! Ez dakit nola, baina lortu duzu! Ah, bai? Hene, gauerdia da. Bizkor ibili behar dugu. Ziur alzaudete mamua azalduko dela. Noski ziur gaudela. Begira! Eskerrak, garaiz itzuli zarete, gizon gazte hau alda nire oinordekoa. Bai, hau Jean de Beaufort da. Zure oinordeko bakar eta benetakoa. Azkenean, sinestezina iruditzen zait, ene mutikoa. Beste ate bat? Bota ezazue! Zure laguntza beharko dugu orain ere, Aldebert. Atseginez lagunduko dut, Johan. Ikusi, ez da solidoa, ezin digun minik egin. Orain, lau iruren aurka gaude. Hori da, zuk uste duzu. Zu hemen dibidali ondoren, Jean de Beaufort, gazteluan nirea izango da. Zurea? Bazkideak izango ginela uste nuen. Gero eztabaidatuko dugu, harrapa ditzagun. Osongi, Johan! Kontuz, Jan, hori da! Neu arduratuko naizutaz! Ama! Ederki, bultzago! Kanpaiak salbatu nau! Ikusiko dugu! Bere lagunarekin elkartu nahi zuen! Nik dut Beaufortarren zigilua! Erdia nirea da! Barkatu, potiokiak. Bere legezko jabeari itzuliko diot. Gero eta jende gehiago dago uretan! Kendu hemendik! Iritsi naiz lehen da bizi! Bazkideak gara! Maldakin jorkigeri egiten... Jan, zu zara orain Beaufort gazteluko jauna, eta ni azkenean aske naiz. Mil eskeren lagunak, eta agur! Agur, mamu jauna! Zoriontsu zirudien! Zer egingo duzu zure lehengusu maltzurrekin, Jean? Tira, azpixuri dagoeneko horretaz arduratu dela uste dut. Eman erratzari, garbi nahi du dena. Eman erratzoiei, nik esan arte. Ongi! Baina ez zazu gehiago abestu! Espetxe hau baino leku hobea dela, uste du?